goizeko sute hori? Bai, Ukrainako bombaketa bat zirudien horrek, ezta? Ze pasatzea? Uste nun... Bale, hau da, zuzenekoari dagokiona. Gaur goizeko sute hori, eta segi dezagun introa bestelako eran egiten, gaur goizeko sute hori, utxik zegoen garaibateko etxe, aberaskumen etxe horietako bat, eta utxik sua hartuta, gainbera erori dena, justu hortxe parean, orain egun gutxi, etxegabetze bat egin berri den tokia, nola dagoen mundua, ezta, urrunera jo gabe, honezkero, etxerik gabe geratzen ari direnak, era batera eta bestera. Eta laxe kontuak eta komeriak goizan goiz sute horrekin ekin diogula bertako aktualitateari, baina ezue, oroimena, erreparazioa, zer gertatu otezen argitzea, egungo garaiko aktualitatea bakarrik ez, duela 18 urteko kontuak ere bai, Pasaiako badia, eta oraindik ere, zer gertatu zen jakina da, erabatera edo bestera, baina argitzeke guztia. Eta izue, gertakari hauen zerrenda, hori txarrez ez dela laburra. Hori Pasaiari dagokiona eta Martxoak 3 Gasteiz, antzeko parezido. Martxoak 3 elkarteak eskatu die talde politikoei eta Espainiako Kongresuko bozeramaileen batzordeko kidei egia jakiteko eskubidea ez eragozteko eta 1976ko martxoaren 3an Gasteizen gauzatutako polizia jardunari buruzko ikerketa batzordea sortzea errazteko. Martxoak 3 elkarteak herritarren ordezkari gisa erantzukizuna eta bizikidetza eraikitzeko eta gertakari horiek argitzeko bidean aurrera egiteak dakarren lasaitasuna kontuan hartzeko eskatu du baita. Eta bien bitartean aizue gaur gerra kronika hau ere luze dijoakigula, izan ere Korsika aldean Mediterraneoko irla sutan da Iban Kolona, preso politiko ezagunaren heriotzaren ondoren, ez dezaguna ahaztu, bizi osorako zigorra betetzen aritzela, salbuespeneko kartzela batean, irlatik urrun eta beste preso batek emandako jipoiaren erasoaren ondorioz zendu dela. Egoera honetan ikerketa zabalik da, badirudi Macronen gobernuak urak baretu nahi dituela, baina irlatik aldarrikapenak zuzenak dituzte, eta badirudi Parisen ez dutela askori mugitzeko asmorik besteak beste garapen instituzionala eskatzen baitu, autonomia estatus berria irlak, Iban Kolona besteak beste horrexegatik zegoen espetxean, puri-purian zer gertatzen ari ote da Korsikan, bertan da Oiana Teixeire berriatik. Inkesta bada, ikerketa bada, presondeian gertatutakoa ikertzeko, erasotzailea bera ikerketapean izaki dute erailketa saiakeragatik zen, baina orain erailketagatik izango da. Eta kontua izango da, argitzea nola segurtasun handiko kartzela batean, 8 minutuz uzten aldiren bi preso eta bat bestea erailtzen saiatzen, zaindaririk gerturatu gabe. Eta uste dut hori izanen dela
batzorde horren ejonka, ez? Muinean esan dugun bezalaxe, Iban Kolona presoak, honez gero ia 20 urte zeramatzan espetxean eta salbuespen egoeran gainera lege guztiak urratuta eta ondorioak irlan ikusi besterik ez ditugunak. Esan dizuet, gaur gerra kronika hau laburra etzetorrela eta Korsikatik goazen Polonia aldera, izan ere Ukrainako mugan atxilotu zuen, Poloniako segurtasun indarrek atxilotu zuten, ala uste da behintzat, Paulo González, kazetari euskalduna, eta orduzkeri guztik berri gutxi, eta badirudi besteak beste momentuz inkomunikatuta segituko duela, oraindik ere jakin gabe zehazki ze leporatzen zaion kazetari edo berri amale berezi honi ahaztu gabe Poloniak duen posizioa, Ukraina eta Errusiaren arteko talka honetan. Horixe beraz, Paulo Gonzálezen egoeraren laburpena, gaur Hamaika Telebistan, Euskal Kazetarien Elkargoko ordezkaria, zuzendaria, Amaia Goikoetxea, kezka nabaria da, eta ez da ez gutxiagorako. Zoritxarrez ez dakite ezerrez, ez dakigu ezerrez. Ni atzo gauen hitz egin nuen bere abokatuarekin, Gonzalo Boyerekin, eta ez dakite ezerrez. Osea, oraindik ez dakite ezerrez. Ez haiek ez guk, ez dakigu ezerrez. Eta kazetarien elkargoak ez daki bat ere, ez da ere bere abokatu, gogora dezagun, Gonzalo Boyen, nazioarteko auzi politikoetan ezaguna den abokatuak egunotan berretsi duela, honezkero 3 aste igaro direla, eta bere bezeroarekin ez duela inolako harremanik izateko aukerarik izan, eta hori sare sozialetan, hemen alboan ikusi dezakezuen bezalaxe, bere Twitter kontuan jakinarazi duena, esan da bezala Gonzalo Boye abokatuak 3 aste igaro direla, eta ez dagoela berririk Paulo Gonzálezen egoerari buruz, zer leporatzen zaion zehazki ere ez, eta kezka nagusi gauza dagoen bezalaxe, badirudi eta izan daitekeela, besteak beste mendekurako gosea izatea baten batek eta Pablo González berriemale bereziari, kazetariari zigor berezia ezartzea horren ondorioz.
Eta gauzak honela, aizue aurrera begira ere eraikitzeko tartea badagoela uste dute batzuk behintzat Euskal Errepublikaren aldeko mugimenduak egin ditu hainbat ekimen eta joan den asteburu honetan honezkero burujabetza praktikara eramateko garaia dela adierazi dute eta jauzi emateko garaia dela maiatzaren 14an iragarriko omen dute xehetasun gehiagorik bien bitartean honezkero horretarako prest dagoen herritarrekin harremanetan jarri nahi dute eta horretarako webgune berezia martxan jarri ere bai. Gauza publiko hori, errepublika den hori aizuzen ere osasungintza publikoarekin horritutaren nahi dutelako eta esan da bezala orain izen emate kanpaina bat, maiatzaren 14an iragarri asmo duten ekimenari begira praktikara eramateko jardun horietan hiritarrak biltzeko helburua erronka baitu ehun ekimenak. Pantailaz aldatera goaz. Burujabetzak erregutzetik burujabetzak praktikan jartzen hastera goaz. Ikastolek, intxumituek, langileek eta beste hainbatek egin zuten bezala. Burujabetzak praktikara eramaten hasiko garela adierazi nahi dugu. Edozein Euskal Herritarrek izena emateko aukera izango du gaurtik aurrera ehun.eus webgunean. Maiatzaren 14an Donostian egingo dugun ekitaldi publikoan burujabetzak praktikara eramaten hasteko izena eman duten pertsonen aurkezpen publikoa egingo dugu. Horri buruz aritu da gaur Hamaika Telebistan, ehun mugimenduko bozeramale Unai Apaolaza, euren posizioa argiki azaldu diguna. Burujabetza horiek praktikan jartzeko egin dugu, eta horrek esan nahi du, zinean aukera ematen dugula, eta aukera bat luzatu nahi dugu jendeari, protagonista sentitzeko, sujetu sentitzeko, eta burujabetza praktikara eramaten laguntzeko, ezta. Runin genduna izan zen, pasadan larun batean prentsaurreko bat hori dena publiko egiteko, eta orain maiatzak 14 bitartean, modu erraz batean, izena emateko aukera dago da, ez? Izena emateak zer esan nahi du, ez da txikimendu huts bat, hor bi konpromiso hartzen dira, hor jartzen du, horko izena emateko hortan, eta bat izango litzateke, maiatzaren 14an, ekitaldi publiko batean, aurkeztea konprometitzen zerala, eta bigarren izango litzateke ehunetikan proposatzen ditugun burujabetza ekintza diferentetan parte hartzeko prest zaude. Aizue, Kaparrosoko superbeitegi horren berririk ez denukan azken aldian, hortxe segitzen duten. Noski guztiona den ur publiko hori ustiatu eta inguruak ondo kutsatzen, ez baitira aztekoak, bertako irudiak, gogoan dituzue iglu horiek, bertan jartzen dituzte animaliak, eta hortxe, berein biziaro guztia bertan jarraitzen dute, han bizi dira, mugitu gabe, eta zirin guztiekin inguru guztiak kaltetzen. Europa osoan gutxi dira, halako esplotazioak, hainbat izan dira, Kaparrosoko esplotazio hau zalantzan jarri eta salatu dutenak, bagenekien halako esplotazio handiak badituztela, zerbitzu juridiko onak
ondo ordaindutako horietakoak, hauxe izan da ondorioa, mozal legea ezarri nahi dietela, bertako azpiegitura honekin ezaudoz dauden herritarrei eta mozal legearen isunak galantak dira. Euskal Herriko etxalde handiena Nafarroan Kaparroson dago. Hautsak arrotu ditu azken urtean izan ere guztira 8.000 esne behi daude eta talde ekologistek hainbatetan salatu dute inguruko lurra eta ura kutsatzen ari dela. Baie de Odieta Kooperatiba Nafarraren makrogranjaz ari gara. Hainbat mugimendu ekologistek enpresa honen kontrako protestak egin dituzte azken aldian, eta orain enpresako jabeak Nafarrako Foru Erkidegoan mugimendu horiekin zerikusia duten 14 kolektibo eta 15 pertsona eraman ditu auzitegietara, ustezko itainak egotzita. Horien artean dira ekologistak martxan sustrai erakuntzak Greenpeace eta mugari gabe besteak beste. Horren aurrean Greenpeace erakunde ekologistak esan du gainerako mozal eskaeretan bezala, enpresaren asmoa talde ekologista horiek beldurtza besterik ez dela. Ingurumen osasuntsua eta uraren kalitate ona eskatzeko duten eskubidea erabiltzari utzi diezaioten. Aipatzeko bestalde Baie de Odieta Kooperatibak martxoaren 30an adiskiltzeko ekitaldi batera deitu dituela talde ekologista horiek. Sustrai erakuntza taldearen esanetan, enpresak uste du kolektiboek ustez bere izen onari kalte egin dizaioken informazio zabaldu dutela. Nafarroako Parlamentuan 2021ko irailaren 10ean entregatu eta prentsaurrekoan aurkeztu zuten txosten bati erreferentzia eginez. Testuinguru honetan makrogranja salatu dituen talde ekologista eta kolektiboek elkarretaratza deitu dute datorren hilaren 26erako. Iruñeko Foruen monumentuaren aurrean eguerdiko 12etan. Baie de Odieta enpresaren jabeak protesta sozialak isilarazteko egindako mozal eskaeren erabilera salatzeko. Eta guzti hau uraren nazioarteko egunean jakina da, toki askotan honezkero egoera okertzen ari dela, eta zientzia fikzioak orain hamarkada batzu aurreratutako egoerak gerturatzen ari zaizkigula, uraren eskasia edota ura noren jabetzan dagoen, elkartasun ekimenik ere ez da falta. Beraz, Nafarroako auzi horiek aintzat hartuta, Araba aldetik, honezkero Latinoamerikan are okerrago dauden herrialdeekin, honezkero elkartasun ekimenak eta nolabait laguntzeko asmoa ere bai. Oinarrizko eta beharrezko ondasuna da ura, baina oraindik ere milioika biztanleentzat urria da eta ez daukate edateko, janaria prestatzeko edo garbitzeko txorrota irekitzeko aukerarik. Horren adibide dira Ginea Konakri, Peru, Honduras eta Kolombia bezalako herriak eta hain zuzen ere garapenerako gobernuz kanpoko hainbat erakunde lanean ari dira Araban, herri hauei uretarako sarbidea ez erraztealdera lan egiten dutenak. Guztira Gasteizko udalak diruz laguntako 4 ekimen martxan jarri dituzte eta gainera lauretan emakumeak du zeregin nagusia. 11ko lantaldea bi erakunderekin izan da, nazioarteko elkartasuna eta Medicus Mundi Araba. 2020an hasi ziren Derecho Humano al Agua Potable y Saneamiento en Jeriko proiektuarekin Alipular eta nazioarteko elkartasuna erakundeak. Horren bidez, erdialdeko Jeriko hiriko 3.052 pertsonari eta Pelel udalerriko 280 herritarri ura ematea ahalbidetuko dute edateko ura lortzeko bi sistema publiko eraikiz. El proyecto es un proyecto de cooperación al desarrollo que ejecuta Solidaridad Internacional y Alipular. Es un proyecto que busca, por supuesto, dar acceso a agua a la ciudad de Jericó y al pueblo de Pelel. Y tiene 3 líneas de trabajo fundamentales. Una es la construcción de un sistema de abastecimiento de agua. 2, crear comités comunitarios que se encarguen de la gestión y sostenimiento de estos sistemas. Y 3, que la mujer sea que tome un papel fundamental en todos los procesos de decisión y de gestión de estos sistemas de saneamiento, de estos sistemas de agua. Bestalde, Medicus Mundi Arabak Peruko Ayakutxo mendilerroko 3 landa herriraino eramango ditu ura eta saneamendua. Andeetako 3 komunitate txikitako 453 pertsonek lortuko dute ura, ur sistemak eta bainu ekologikoak eraikitzeko helburua duen proiektuaren bidez. Lanean ari dira Perun, komunitate izolatuetan, ez dute bermatuta ura eskubidea, haiek ez daukate urik ezketan, saneamendurik, bai? Orduan egiten ari garena, saneamendu etxeraino eraman, eta ura bai, ez etxe barruan, dozik eta kanpoan, baina iturriak sortzen ditugu eta letrinak ere, letrina ekologikoak.
Baina beti mantendu behar da bizirik esperantza eta mundua hankaz gora izan da ere, beti daude eguneroko gauza txikiak eta gauza txiki eta garrantzitsu horiek zentzu dira mintza lagunak izatea, maitatua izatea, baina konpartitzea ezta? Eta nola konpartitu euskaldun nahi duzunan gainera. Akaso ez daukazula inguru gertu hori, horretarako daude eta nafarrak beti izan dira bizkorrenak, mintza kuadrilak. Iruñerriko mintza kuadrilak gazteon hizkuntza ohituretan eragina izan nahi duen proiektu bat da. Berez gazteei zuzenduta dago, gutxi gora bera, 6 urtetik gorakoei, 25, 28 urte tartekoei. Eta azken finean hemen bilatzen duguna da gazteok espazio seguru bat, lasai bat izatea, eroso bat ere bai akatsak egiteko, lasai egoteko, gure artean ere beste motatako erregistro batzuk bilatzeko, eta gutxi gehiago. Egitasmo hau sortzen da 2015 inguruan Getxon, pixkat nahi zegoen gazteen artean da euskararen inguruan beste motatako aisialdi bat edo erlazionatzeko modu bat izateko eta kuadrilen arteko erlazionatzeko beste era batzuk eta euskararen inguruan hausnartzeko beste era batzuk sortzeko. Iruñerrian martxan da jadanik 2017-2018 ikasturtetik, okerez baldin banago 5. ikasturtea da martxan dela bertan. Euskal Herrian behar, zeloak diren sustraiak, jaierriko denetan. Proiektua berez zuzenduta dago 16 urtetatik aurrerako gazte euskaltzalei lagun artean euskeraz aritu nahi dutenak eta beste kuadrilla batzuk eta ezagutu nahi dituztenak eta beste motatako jarduera batzuk egin euskeraz eta euskararen inguruan. Hori pixkat talde bakoitzak erabakitzen du, batzutan izen ematen dute talde moduan eta beste batzutan banaka eta orduan hor saiatzen gara edo talde bat osatzen haien artean edo eta beste talde batzutan sartzen. Baina gero pixkat haiek antolatzen dira, haiek duten disponibilitateen arabera, eskatzen dena da astean behin elkartzeko, euskeraz ordu bete hitz egiteko, baina haiek erabakitzen duten nola egin hori. Egitasmoan ere parte hartzen duten profilen artean bai aurkitzen dugula jendea gaitasun batzuk dituela, beste batzuk dituena. Guk eskatzen duguna azken finean, proiektuan euskaraz aritu behar garenez ez, hori dagoenez oinarrian, euskarazko elkarrizketa simple bat edo izateko gaitasuna izatea. Geroan bai ikusi izan dugu, daude kasu batzuk hasi zirela gaitasun batekin eta gaur egun inkluso unibertsitateko irakasleak direla ez, euskaraz. Eta biok egiten dugu hor koordinazio lana proiektuan, baina gero oraintxe bertan dira 4 dinamizatzaile, pixkat didena kontaktu zuzena dutenak taldeekin, pixkat animatzera jarduera osagarritan, eta ero batez ere taldeak sortzeko orduan egiten dutenak zubilan hori azaltzeko zer den pixkat proiektua eta jarraipen hori egiteko taldeekin. Proiektuak azkenean baditu 2 motatako saio, asteroko kedada hori, talde bakoitzak egiten duna bere kabuz, eta gero zenbait saio osagarri gutxora bera hilabetean behinekoak izaten direnak, non elkartzen diren dauden talde ezberdinak, elkarrekin egiteko jarduera ezberdinak. Hor bai egon dela zailtasun bat, osasun egoerarekin pasaden urtean hauek aurrera eramateko, aurten ari gara hor berriz hauek ateratzeko saiakeran eta jada egin dira zenbait aurten. Egin da escape room bat hor baztanen eta zenbait saiakera eta zenbait jarduera gehiago. Nik uste dut gazteleiraz lagun artean egiteko ohitura nahiko naturala eta nahiko inertziazkoa dela, ez? Euskara bultzatu nahi dugu, bide hortan, baina gure artean ez dugu euskaraz hitz egiten. Orduan, zerbait gaizki egiten ari gara. Euskara eskola bada, euskaraz ez dute egingo.
guztiok dugula debate hori, 2 segunduko debatetxo hori, justu eskatu behar duzunean, ea hizkuntzetan bota. Guztiok sortzen dugu ingelesen kultura, baina euskaldunena ingelesek ez dute sortuko. Eta ikusita Euskal Telebista zer den, non zentratzen den, zer erakusten duen, Gipuzkoatik harago bada mundua ere. Bada Euskal Herri bat. Igual ez da inberdea, baina berdin Euskal Herria. Pertsona bat, rearekin debatu nahi baldin baduzu, eta bero euskalduna baldin bada, euskara. Bueno, azken finean 2008an sortu genituen bideo horiek bai izan ziren, karo, geunden osasun egoerak baldintzatuta pixkat izen emate kanpainara begirata sortu genituenak, baina bai onartu behar dugu gero gauza oso interesgarriak agertu zirela bertan. Azken finean hausnarketa, espazio bat eman genien ez gazte batzuei hausnarketa batzuk egiteko, bakoitzak bere esparrutik, azken finean alde batetik musikari batzuk ditugu, beste batzuk, ez dakit, hezkuntzaren inguruan aritzen direnak, beste batzuk gehiago parrandaren inguruan. Orduan azken finean hortik ateratzen diren hausnarketak, bideoak ikusi behar dira horretarako uste dut, eta hausnarketa hainbat badaude bertan, baina gogo bat baina baritzen dela, eztabaidarako gutxienez, gauza batzuk plazara ateratzeko eta horretan aritzeko. Bizkate kontaktuan jartzeko era eta apuntatzeko era sare sozialen bitartez izaten da. Badago bai Instagrameko profila, nola Facebookekoa, hor kontaktuan jartzeko. Eta hortaz gain ere, ekintza osagarritan adibidez, plazak betetzen ez direnean, bizkat izen emana duten gazteekin, bai egiten dugula saiakerari, bizkat irekitzeko ingurukoei, eta hola ere horren bitartez, ezagutzera emateko, eta aukera izan daiteke, oraintxe bertan oso argi ikusten ez duen jendeak edo, bizkat ezagutzeko eta ikusteko zer den eta zer mugitzen den hor. Jarrai dezala urte luzez eta mila esker. Irun herria, Jamaikat klase. Eta, zesango izugu bukatzeko momentua heldu zegula pena askorekin, bagoaz. Aizue, azken abesti bati tarte egingo dugu, Nogen eta Keari. Oraingo honetan, ez dakit, akustiko berezitxo batekin datorkigu, esanten dizuet egunero. YouTubeen arakatzen hasita euskal ekoizpenek ez daukatela mugarik eta saiatzen gara. Egunero, zerbait ekartzen, gure tartetxo xume apal eta gaizto honetara. Aio, mirarte. Egiazko zerbait